frasika... La pancarta. Baina gaur, eskiaztu. Irudien ikusten duzuen moduen, pasadan martitzenean, herriko hainbat entitate elkartu gintzesa 2008ko Euskaraldian parte hartzeko deia eginez. Herriko beste entitateei, enpresei, kultur-kirol elkarteei, komertzioi, erakunde publikoei gonbitea luzatuz. Hizkuntza ohiturak aldatuteko ariketa sozial honetan, aurtengo barrikuntza eranormanakoaz gain, hau da, haubizi eta belarri prestak egotetik, taldean parte hartuteko aukera egongo dabe, arigunen bidez. Ta zer izango dira ariguneak? Azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, euskeraz lasai aritzeko guneak izango dire. Zein da kondizioa? Entitatean adostasun bat lortzea, non 15 egunetan euskeraz hitz egiteko aukera bermatu behar den une oro. Kideak belarri prest eta haubizi modure ibiliko dire, baina ariketa kolektiboan gauzatuko deurie. Horretarako bi arigune mota egongo dire. Barne arigunea, hau da, entitateko kideek saika, sekzio, ekipo, euren harremana euskeraz aritzeko ohitura izango dan espazio konkretuetan, eta bestetik, kanpo ariguneak. Publikorako harreman espazioan, hau da, kutsatiletan, tabernetako barretan, harreretan. Orain da, era kolektiboan izena emoteko epea. Orduen, entitateak animau zitezie euskaraldia.eus webgunearen bitartez egiten. Modu individualean, barriz, belarri prest edo bizi ziteko lasai, iraian egingo dugu eta.